Assalamu alaikum. Arratsaldeon, buenas tardes, eskerrik asko، وشكرا كل شيء اللي هنايا مسؤولين وناس عاديين والجميع، ونتمنى باش تكون هذه المسيرات مستمرة حتى يتم توقيف هذا العدوان الهمجي. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. صدق الله العظيم. باسم الجمعيات العربية والإسلامية بغيبوثكوا وببلاد الباسك نستنكر ونندد بأشد لهجة الجرائم التطهير العرقي التي يرتكبها الكيان الصهيوني ضد شعبنا الفلسطيني. كذلك ندين ونرفض الدور السلبي للاتحاد الأوروبي والمنظمات الدولية كالأمم المتحدة ومجلس أمنها، ونعتبره مشاركة في الجريمة. خلي. وفي نفس الوقت لا يفوتنا أن نعبر عن كامل تضامننا مع شعبنا الفلسطيني ومقاومته الباسلة، ونقول لهم نحن معكم حتى تستعيدوا كل حقوقكم، وخاصة المتعلقة بتأسيس دولتكم المستقلة وعاصمتها القدس الشريف. ولا يفوتنا أن نشكر المجتمع الباسكي الذي يقف معنا لإدانة هذه الاعتداءات الوحشية والسكوت اللا مفهوم لمؤسساته الأوروبية وغيرها المسؤولة التي تسكت في هذه الجرائم. ولنقل معا: أوقفوا المجازر الهمجية ضد الشعوب المتحررة، أوقفوا هذه المجازر. يقولون أنهم واحة الديمقراطية في المنطقة، ويدعون أنهم ضحايا النازية، في حين لا يجدون حرجا في اتباع نفس النهج وأكثر من تقتيل وتهجير ونهب وقمع ضد شعب أعزل. هذا الكيان الذي أسس دولته فوق هياكل أصحاب الأرض الأصليين، وذلك بحرق أراضيهم وزرع الرعب بينهم لحملهم على هجر بيوتهم والنجاة بأنفسهم، وكنتيجة لذلك عاشوا في مخيمات معزولة، والأمر لا يخفى عليكم. غزة في القرن 21 تعيش في سجن كبير، عار والله عار على الإنسانية جمعاء. غزة وكل من فيها يواجهون حرب إبادة جماعية لا تستثنى فيها أحد، لا الصغير ولا الكبير، لا الشيخ ولا النساء. شعب آزل لا يجد ما يسد به رمقه بعد الحصار الذي عانوه، يواجه أقوى جيش في المنطقة عدة وعتادا. غزة هي الوحيدة التي لا يمكن لسكانها أن يهربوا بحياتهم في الحرب كما تنص المعاهدات الدولية. عار والله عار على الذين يدعون الديمقراطية وحقوق الإنسان. ولنقل لهم جميعا: أوقفوا المجازر، أوقفوا المجازر، أوقفوا المجازر. وفي الختام، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، والسلام. Kaixo. Hola. Kaixo denoi, eta isildu pixkat, bale? Euskadiko Arabiar eta Islamizen komunitateen izenean Israelgo zionketa estatuak Palestinan herriaren aurka egindako genozidea gogor eta erabat kondenatzen dugula jakinarazten dugu. Horrela, Palestinar herriarekin solidaritatean gaudela manifestua egiten dugu eta beren helburua den estatu nazional independentea sortzeko borrokan jarraitzera bultzatzen ditugu. Baita ere, Europar Elkartearen eta nazioarteko erakundearen. Axolagabekeria eta aldi beren Israelgo estatuaren genozida politikaren konplize izatea salatzen dugu. Palestinaren herrialdea eta Gazako zatia bereziki sufritzen ari da, sufritzen eta sufritzen. Basakeriaren aurkako eta palestiniaren eskaera legitimoak onartuz Euskal Herritarrek ozen oholkatu dezaken deia egin nahi dugu. Defentsarik gabeko herriaren aurkako sarraskeria eta zakarkeriaren nahikoa da, nahikoa! Israel demokrazia bezala aldarritzea da, baina nazioen exterminio kanpoetatik baizik dirautela lotzarazi beharko lituzkeen exterminio politika izuaren logika errekuperabea ezartzen du. Lurralde okupatua bereziki herritarren borondatearen aurkako ezarritako. Estatua lur herriaren prozeduraren erresistentzia guztien anikilazioa oinarritua dagoen. Existentzia behar du inoizen odol isuria. Milioika pertsonen mugitzen eraginez, enbargoez, itotako herritarren zibilizazioa sufrimendu luzea errokigabea pareta lotsagabe baten eraginez zatitua eta bakartua jainko ur argia indar hornidura erregimenetun eta medizinetatik galezia. Milioi eta erdi pertsona bidaiatzen eskubidea gabe bizigabean gabeko bere lurraldea landatzeko eta beren mugetako itsasoan arautzeko modurik gabe, beren hizpidea eta Jordaniaren anaia Palestinarengandik banatuan dituen estatua da. Gaur egun, 21. mendearen Gaza kontzentrazio kanpoko erraldoi bat da. Humanitate osoarentzako lotsagabekeria bat. Eta orain, beste behin, bonben jauzia masiboaren diskriminaziorik gabe, baizik kendu eta oraindik zutik zirauten zerbitzu eta informazioko eskasak apurtuz modu kolektiboa zigortua. Eta mila esker, Allahu Akbar! Bai, hola. Ondoren, idazle talde batek eginiko idazkia gogora ekarri nahi dugu.